Azkoitiko musika bandak, herriko musikazale talde baten ekimenez sortu zenean, gaur arte iraun duen ilusioz eta alaitasunez beteriko ibilbideari ekin zion. Urteak joan eta urteak etorri, herrian antolatzen diren ekintza desberdinetan jardun du, etenik gabe parte hartzen. Garai batean plazan eskaintzen ziren bailableak ze arrakasta izaten zuten jende artean. Eta aldiz, eskandalua sortzen zuten eliza boteretsuaren begietara. Zer esan kalejirei buruz. Zein ez da leihora edo balkoira irten, musika banda bere etxe ondotik pasatzerakoan. Eta nola ez aipatu, noski, urtean zehar eskaintzen dituen kontzertuak. Zenbat jende pasa ote da musika bandatik. Batzuk instrumentua frogatu eta ez gustatu. Beste batzuk zaila egin ikastea eta utzi. Hainbatek lagun taldeanekin
eta gutxi batzuk segi aurrera. Edo musika odolean ekartzen duten benetako artistak, eta nola ez, familia bereko senideak edo belaunaldi desberdinetakoak, familiako tradizioari eusten. Emakume naiz gizon, zahar edo gazte, denok laguntalde eder bat osatzen dugu. Denoi atsegin zaigun musika, eta berarekin gozatzen dugu. Amodio hau bukatuko balitz, ez luke mereziko honetan segitzerik.